Bueno, Leiro Olaberria beste urte bete Donosteko klasikoa dator, baina aurten zu hemendik sartu zea, eta zen mobila sortu diguzun, bigarren karrera bat, baina zoragarria izango gana, eta merezitakoa baita ere. Bai, dela urte bete aurreratu genuen, 39. edizio hau emakumezkoen sariarekin etorriko zela, eta dela urte bete proiektu bat zena, errealitate bihurtzera doa, eta lan asko egonda, konpromiso asko egonda, bai antolaketaren aldetik, bai babesleen aldetik, eta badirudi azkenean egia suertatuko dela. Espero du Leiro Olaberriak karrera berri honetatik? Espero dana ondo ateratzea, nola ez, zeren erronka izugarria da, Gipuzkoa ez da ibilbide oso handia, ez da lurralde handiegia, bi momentu batzutan bi karrerak martxan egongo dira, nahi dudana da jendea txirrindulariak etortzea, gustora egotea, ibilbidearekin gustora ibiltzea, karrera zoragarri bat ateratzea, eta Gipuzkoako errepide guztiak jendez beteta ikustea. Aurtengoa daukago kriston erronka, bai. Mutilena dominauta geneukanetik, aldaketa batzuk egiten joan gera, eta aurtengoan ere, mutilen kasuan badaukagu aldaketaren bat, ibilbidean adibidez, Jaizkibel bi aldiz pasatu beharrean behin bakarri pasatuko gara, Erlaitz gehitzen dugu, eta gero beste nobedadea da, Igeldo, azken kilometroetan, bi aldiz pasatuko dugula helmugara iritsi baino lehen. Neskena da, klasiko berria, baina klasikoa bihurtuko dena ere, eta nesken kasuan ere 127 kilometro izango dira, eta zailtasun gehienak neskak ere pasatuko dituzte. Jaizkibel, Arkale, bi aldiz Igeldo eta azkenean espektakulua nik uste ziurtatuta dagoela. Oainik gara izta, baina mutilen partaidetzai begira, ze espero dezuek? Mutilen partaidetza badakizuten, gu bezala. Zein etorriko diran, oraindik ezin dugu esan, baina ze talde bai. Ze talde, uartur lasterketa denez, 18 uortinak etorri beharra dute, eta gero gonbidatuak azken urteetan etorri diran 4 gonbidatuak izango dira, Murias, Caja Rural, Cofidis eta Burgos, eta guztira 22 talde, 154 txirrindulari izango dira. Etxeko taldeak seguru, eta ueltur izaera nahi genuen aurreneko urtetik, aurreneko urtean ez dizute ematen. Betetuko ditugu ueltur izaerako araudiak eskatzen dituen puntu guztiak, baina egia da egun horretan Londresko karrerarekin kointziditzen duela, eta talde batzuk azaldu digutela, bi talde osatzeko gaitasuna ez daukatela, baina talde onak izango ditugu, lehia dudarik ez da lehia ona izango dela, eta Anemi Van Bleuten eta bere taldeak baiezkoa eman digute, eta eurek bezala ere mundu mailako taldeak ere badatoz, eta gero estatu mailan 5 uzi taldeak gonbidatu dira, 5 etorriko dira, eta horrelaxe 18 talde osatu arte. Anemi Van Bleutenek berak ibilbidearen aurrera pentso bat bota genuenean zoragarria iruditzaiola esan zuen, munduko txirrindularik hoberenak hori esatea esan nahi du Euskal Herriak asko ez, esan nahi duela jentzat ere. Anemiekek beti izan du Euskal Herriarekiko eta Euskal Kulturarekiko alanolako sentsibilitate berezi bat, egia da beti karrera oso zailak egiten ditugula, eta berak ezaugarri horiek dituela, antolakuntza bezala guretzat zoragarria da, berak eritzi hori izatea. Era guztietara uste dut garrantzitsua dela ere, irekiak egotea, zeren lehendabiziko edizio honetan gauzak ahalik eta intentzionenarekin egingo dira, baina seguru gaude hobetu daitezken gauzak egongo direla, beraz, beraiei entzunez, garrantzitsua ikusten genuen telebistan eman alizatea, eta hor ETBren konpromesua ere asko eskertzen dugu, eta naiz eta telebistaz ikusi izan, errepideak ere jendez gainezka nahi ditugu abuztuak 3 horretan. Eta bukatzeko, azkeneko gauza eta importanteena, duintasun emate jumazkunezkoen txirrindularitzari eta horretaz asko dakizuzuk. Bai,
eske askotan aukera berdintasunaz jarduten gara hizketan, eta oraindik lehendabizi duintasuna defendatu behar da, aukera berdintasuna defendatzeko, eta bueno, uste dut bideo horretan puntu garrantzitsua dela, berdintasunaren legeari helduta bai udaletxeak, bai aldundiak sari berdinak ematea eskatzen ziguten, antolaketa bezala oso ongi iruditu zitzaigun, eta bueno, agian sorpresarik onena izan da babesleek ere begionez ikustea puntu hori, eta batez ere Gipuzkoan zehar eta bueno, eskolerri mailan eta ikutu ditugun patrozinatzaile guztietan sentsibilitate hori ikusteak benetan asko poztu gaitu.